egun batzutan gure mentia aztoratu egoten da. Zer dela eta? Arrazoi ezberdinak egon dituzke. Agian Pluton bermino gertu edolako. Arrazoitako bat. Edo jargi betia delako. Eta irakasliganak eta guraso gana baki uerki aski zertikan. Bitu, umik aztoratu gedoteko normalki bi arrazoi joten dira. Nota diozun, zehose aldatu zuk, zu etzala konturatzen eta umik aztoratu alimadu eta ume asko, normalki bi aukera. Bat, ilargi betia da, bi, elurra ingo du. Hoi leitzan erkin abaitzen zen. Bai? Bueno, umik esan du, pixkat txabetatik anola pixka mutu duenak bai, seitun abaitzen da. Bueno, zein da kontua, mentia aztoratu adonin, zein zenezake orainea etortzeko. Hoi da, helburua, orainea etorri, orainean bizitzeko, bizitzeko, bestela bizitza etza bizitzen nahi. Hor, mentia aztoratu adonin, arnasa da, aukeratako bat, bado beste aukera bat, hemen aipatu ez dutena, eta da, deskribatu iten nahi zana. Zu urduri zaude, suposatu mendian jontza, galduza, konturatuza galduzala, ostra, ez dakitela nonden hor. Seitzen zun bitartin energia pila bat konsumitzen eiza. Piztuko zaizu, zertik indut hau, ez dakitze, beti gauza behit, ez dakitze esate izun zure mentik zuri. Zein da proposamena. Deskribatu iten izana, mendian oz bai, hankak ementxut bai, bota jantzia jut bai, galduina, perfecto, galtzen azen izaiten dut. Konturatzen animaza zu, deskribatzen izan momentun iten, momentu hortan gertatzen nahi den hori, benetan gertatzen nahi dena, fisikoki gertatzen dena, zure mentea orain etorko da. Eta hasiko da beha soluzio bila, mendia etorrina, handik etorrina, abai egila. Eta bestela, handik etorrina horta iristia, dezente gehiago kostako zaizuzte, zuzukin, ez da bai da batin hasiko za, eta hala, injau, alperrikan indarra galdua. Mendiko adibidea jarri duten bezala, azterketan adibidea izan diteke laneko adibidea, zure egunerokotasunin, zure mentea edo burua tope donin, deskribatu itena izan eta da, pazintzi kondua. Segi deskribatzen, beha, segi iten du mentik, segi deskribatzen eta mentik izatu, ara, behitu, nire kasun, urko keztu nahi, hemendik barrena biltzean, nahi jo, onta herneotia, eta horren beha, etorringo da, talako batin, konturatuko za, ja etortzen dain zangozu. Nola zon leheno ne burua, que basada, tío. Nola zon. Hau dena mailaka dihu, hasteko ongi du. Urrengo pausua, albalimazu, Antonio Blaien ariketa, zentratzeko ariketain, zertako, zure mente aztoratu adonin, zu gai izateko hola behibituta san. Dantzatzeko gogerra agazu gaur, energia hau dena urduri, dena kargatua, bai, da zu lasai arraio hortaz hitzeiten, bai, zertik? Pues Antonio Blaien ariketa askotan intzulako, da entrenatua zaudelako, azkein hau entrenamendu bada, gure garuna, muskulo bada, ez da, berez erdi grasa bezala da, muskulo bezala funtzionatzen du, lantzen bazu, garatu iten da, ez bazu lantzen, ero iten da. Landu,